abenduaren 24 da, gau magikoa. Euskal Herriko pertsonaiak menditik herrira jaisten dira, eta gaur zuek ume guztiak protagonistak zarete. Baina gaur, hain zuzen ere, umetxo bat dugu protagonista. Gaur, bera oso urduri dago, baserri baten bizi da bere aitona amonekin. Eta egunero, Olentzerori buruzko historia kontatzen dizkiote. Gaur berezia da. Eta Ainize, gure protagonista, oso urduri dago. Ezin du horik egin. Alde batera begiratzen du, beste aldera begiratzen du, Olentzero ea ikusten duen. Ideia bat izan du Ainizek. Zapatia jantzi eta Olentzeroren bila joatea. Isili, Olentzeroren bila joango da. Basora joango da, Olentzeron bila, ea bere ametsa lortzen duen. Ainize, badoa poliki, basorut. Ai ama, baina irin dago, gaba da, ez du ezerez ikusten. Baina bapatean, ilargi batzuk ikusten dira. Nor izango da, ze pertsona etorriko da guri laguntzera. Ilargia eta ikaskinak, abentura honetan Ainizeri lagunduko diote. Gabon esaten dio Ilargik Ainizeri, baina nola zoaz? Olentzeroren bila. Eta horrela, Ilargi eta Ainize badoaz poliki errekatik. Bidean dijoa zela, erreka handi bat ikusten dute. Lortuko du Ainizek bere ametsa, Olentzero ezagutzea. Ai ama, baina nortzu daude hor, lamia, txalaban lamientzako. Horrela, gure protagonista Ainize. Olentzeroren bila jarraitzen du, lamiak magikoak direlako. Eta erreka kendu dute Olentzeroren bila joateko. Basoetatik doaz. Aurrera lamiekin. Pagoak, aritzaz, dena dago oztoz beteta. Bizkatxo bat nekatuta daude. Baina, nortzuk daude? Nortzuk ikusten dira hortik? Pertsona gehiago egongo dira, Ainizeri laguntzeko bere ametzean? Nortzuk daude? Pantalota bazajau, beste txara bat, Ainizeri laguntzea batoz. Gure lagunak dira, izaki hauek, Euskal Herriko miletan konbairetan agertzen diren izakiak. Danak eskutik, badoaz gure laguna Ainizerekin, Olentzeroren bila. Oraindik bidea dauka. Ainizek ez daki lortuko duen Olentzero ezagutzea. Ainize lur jota dago, oso nekatuta. Eta basajaun eta tartalo agurtu ondoren, eseri egiten da. Ainizek ezin du gehiago, asko ibili da basoan. Baina zer entzuten da? Trumoiak entzuten dira, haizea, moretoriko da menditik. Amotoko mari, non dago amotoko mari? Etxiko da urega da, beste pertsonei bau. Amotoko marik Ainize agurtzen du. Baina Ainize lur jota dago. Erabakitzen dute ohera bueltatzea. Horrela Motoko Mari eta Ilargi Ainize berriro ohean sartzen dute. Gure ametsa ez dugu lortu. Ainizek ez
nahiko triste, eta lur jota geratzen da hogean. Non egongo da lentzero? Egongo da, ez da egongo, bera tristuraz dago beteta. Aiba, zerbait entzuten duzue? Oiuak! Ez entzuten ez? Non egongo dira? Galtzagorriak dirudite!
zarete? Zintzoak izan zarete? Bai, ziur baiet. Bale, eskerrik asko etortzeagatik eta oso ondo portatu gaur, bale? Eta noski jarraitu euskaraz hitz egiten. Bai! Aupa zuek! Ongi etorri! Ongi etorri alentzero! Thank you.
Thank you.